Kaixo, zaintza eskola aurkeztuko dizut, adinekoen zaintza iraultzen ari den plataforma. Zaintza eskola, adinekoen zaintzaren egunerokotasuna errazteko eta hobetzeko zure espazio digitala da. Badakigu zaintzea erronkaz betetako lana dela, horregatik zaintza eskolan tresna praktikoak, aholku erabilgarriak eta formakuntza espezializatua dituzu senideak zaintzen dituztenentzat, zu bezala. Laburbilduz, kezka gutxiago, lasaitasun gehiago eta kalitatezko denbora gehiago gehien maite duzunarekin. Zer du zaintza eskolak? Zaintza eskolak funtsezko 3 bloke ditu. Fisikoa mugikortasuna indartzeko ariketa praktikoekin. Somatikoa eguneroko bizimodu osasungarri eta segururako aholkuak. Eta kognitiboa, memoria, arreta eta trebetasun mentalak suspertzeko jarduerekin. Fisikoa blokean ariketa soilak baino gehiago aurkituko dituzu. Benetako gimnasio virtuala da eta mobilizazio teknikak ikasiko dituzu. Bizitza erosoagoa izan dadin zuretzat eta zure senidearentzat. Zure adineko senideak mugikortasuna eta autonomia mantentzea nahi duzu? Hemen fisioterapeutek gidatutako ariketa errazak ikasiko dituzu, edozein momentutan egiteko ezin hobeak. Somatiko blokean elikadura egokitzeko edo higienea modu erraz eta praktikoan zaintzetik hasi eta ustekabeko egoeretan zuzen erreakzionatzeraino erakutsiko dizugu. Atalau zure eguneroko bidelaguna bihurtuko da elikadura, higienea eta ustekabeko egoerak konfiantzaz kudeatzeko. Eta orain nire bloke gogokoena, kognitiboa, Aitameniko eta Deustoko Unibertsitateko adituek egindako 1500 jarduera interaktibo baino gehiagorekin. Ariketa divertigarriak burua aktibo mantentzeko eta zure senidearekin une bereziez gozatzeko. Gainera beti izango duzu gure laguntza, zaintza eskolan ideia praktikoak argiak eta zehatzak aurkituko dituzu laguntza teknikorako baliabideak atalean. Bertan, senideen eta zaintzaren profesionalen formakuntzarako dokumentazioa kontsultatu ahal izango duzu. Zalantzarik baduzu edo laguntza behar izanez gero, Aitamenirekin harremanetan jar zaitezke kontaktua estekaren bitartez. Zaintza eskola zuretzat eta hobeto zaintzeko da, konfiantza eta poz handiagoarekin. Eskerrik asko zaintzeagatik eta hemen egoteagatik.